Iek hiltzen denean. Arma Martinek indiarrentzat arma lapurtzen dituenean, batez ere. Pues amodiozkoa, abenturazkoa, eta pues gerraren inguruan norbaitek gustukoa baldin badu, pues liburu hau irakurtzea. Interesgarria, misteriotsua eta abenturazkoa. Edo nire amari edo nire arrebari, batez ere irakusteko erraza delako, edo eta horrelako gaia gustoko dituztelako. Gian nire amonari euskera maila, ia berdina duzkotako alako eta erraza izango ditzaik irakurtzen. Bai, espero nuen, zeren oso tragikoa da, liburua, orokorrean, eta hori. Egia esan bai, bukaera dramatiko bat espero nuen. Martin askatasuna lortzeko egiten duen bidai bat.